duzunez, vandalismoa areagotu egin da lorren azken egunotan, herritarron artean kezka handiak sortuz. Izan ere, nekazariei kalte handiak eragin dizkie eman diren lapurretek. Horrez gain, trafikoko alterazioek eta jarrea piromano ugariak ere alertan jarri dituzte lorrerak. Arazoa errotik mosteko helburuarekin, udalak herriko polizia kopurua handiagotuko du. Datorren asteartean azaroak 7, lan elkarrizketa deia egin du udalak. Polizia izatera aurkeztuko diren guztiei babesa eman die eta bide batez bandaloei helarazi die polizien kopuru handiagotze hau beraien ekintzen ondorio zuzena dela. Zu barik ez dakerik lemapean. Bueno, nire izena Lela Etxeberria da. Pedro Urresti, bego landaburu deitzenaz? Ni nekane argieta. Maite Azpitarte. Guztetan zera da pilo bat, oesteko pelikulak da ikustia. Marraztu, karaokea... Asko! Bueno, azukare paketiako lezin ditzu. Jode, usteterako azkinen elorrizorako segurtasuna derrigorrezkoa dela, eta nirik eskatzen oso zera, eta horregaitzik etorri nazuna hori konpontzeko asmotan ero. Jo, eske, mundua da gero eta txarrera juten, eta nik dakaran esperientziz eskestak aio. Hela horri zoin laguntzia erremu. Wie ein schöner Elefant. Zeig mir dein Gepäck, Baby. Komm, schüttel Bug und Heck. Dein Tisch ist gut gedeckt. Schüttel dein Speck, schüttel dein Speck. Zeig mir dein Gepäck, Baby. Komm, schüttel Bug und Heck. Dein Tisch ist gut gedeckt. Schüttel dein Speck, schüttel dein Speck. Schüttel dein Speck, schüttel dein Speck. Schüttel dein Speck, schüttel dein Speck. Jakinarazten dizuegu, proba honetara aurkeztu direnen artean inorrez dela lanposturako hautatua izan. Eskerrik asko honor bildu zareten guztioi. Eta gukeiten mogu, tipo...